Kaixo, nire izena Bidet da, eta nire hau Izal, eta gu Gasteizen bizi gara, baina Marokon jaio ginen, eta 3 urtekin etorri ginen Gasteizera. Gure ama hizkuntza kasu honetan arabiarra da, darija da dialektoa, eta guretzean arabiarrez hitz egiten dugu, gure gurasoekin. Gero hemen ikasi genuen gaztelera eta euskara ere ikasi genuen, eta ja gero ere institutuan ere ikasi genuen frantsesa. Bueno, azkenean zaila izan da euskara hitz egitea eta hobetzea, baina denborarekin, harremanekin eta guzti hobetzen joan gara. Eta bai, kanpoan ateratzen naizenean ez dut gehienetan erabiltzen, baina bai lanean agian bada momentu batzuetan esaten duzula Marokokoa zarela eta euskaraz hitz egiten duzuenean esaten dute hala, baina nola egiten duzu euskara horrela hitz egiteko edo pentsatzen dute agian ez dakidala euskara. Kaixo, nire izena Zuzi da eta Basaurin jaio nintzen. Nire gurasoen jatorria Kongo da. Betidanik hizkuntza asko hitz egin dut, nire etxean gaztelania eta lingala hitz egiten da. Batzutan frantsesa, baina hitz bokabularioa da, hitzak. Haurtzaroan ingelesa eta euskara ikasi nuen, eta helduaroan frantsesa ikasi nuen. Niretzako hizkuntzak oso garrantzitsuak dira, zeren eta ematen dit oportunitatea kultura gehiago ezagutzeko eta ulertzeko. Nire gurasoen hizkuntza lingala da, baina bere ama hizkuntza kikongo da. Baina nire gurasoek ez dute mintzatzen eta ahaztu dute, zen eta lingala Kongoko hizkuntza nagusia delako. Hola a tothom, em dic Helena, soc de Barcelona i la meva llengua materna és el català. Berrogeita bost urte ditut eta hizkuntzalaria naiz, hemen EHUko unibertsitatean, zer gehiago. 2017 arte Katalunian bizi izan nintzen eta betidani katalana hitz egin dut jende guztiarekin. 2015ean Euskal Herrira heldu nintzen eta ia berehala euskaltegi batean izena eman nuen eta hasi nintzen euskara ikasten. Hizkuntza gutxitu baten hiztuna naizenez, kontzientzia handia daukat garrantzitsua dela herriko hizkuntza ikasteaz edo behintzat saiatzea. Nik lamia dut izena, Sopeloztarra naiz, orduan hemen jaioa naiz, baina aita Marokokoa daukat eta ama hemengoa. Orduan, etxean hizkuntza bat baino gehiago entzun izan dut, amama gurekin bizi zen, aitaren partekoa, orduan askotan entzuten nuen Marokoera, gero euskara bai, amarekin euskaraz egiten genuelako, aizpak eta biok, eta gaztelania ere hor zegoen. Berarekin txikitan igual banuela ohitura, igual amamarekin gehiago, baina gero heldu ahala, egia esan ez dugu mantendu. Ez dela erreza askotan, ez badaukazu sare bat, hizkuntza bat mantentzea. Ama hizkuntza ere batzutan autu bat ere izan daitekeela, ez da, hain batean, argi dago txikitan jaso duzuna hor dagoela, ez, eta hori horreukiko duzu, eta hain batean ez da, baina beste hain batean iruditzen zait baietz, zuke transmisioa egiteko autua ere egin dezakezu, egunero erabakitzen duzu txikitan jaso duzun hizkuntza egingo duzun ala ez, ez da. Kaixo, ni Ruba naiz, Siriakoa naiz, Alepokoa. Hemen Gasteizen 11 urte daramatzat. Nire ama hizkuntza
siriako arabiarra eta estandarra da. Mi abuela hablaba árabe y adigé, que es un idioma, una lengua del Cáucaso, y poco a poco fueron perdiendo el idioma, y así no me llegó nada de esta parte lingüística, se la perdimos. Entonces aquí tengo esta relación más, o sea, me recuerda también de esta lengua, de la lengua de mi abuela, el euskera, y eso. Y tiene esta importancia en mi cabeza, en mi corazón, porque también es importante, también por mis estudios en lingüística, ya sé la importancia de cualquier idioma, como es un factor el factor más representante de cualquier grupo de personas, de cualquier comunidad. Ada naiz, 40 urte ditut, doktoratu ondoko ikertzailea naiz hizkuntzalaritza aplikatuan. Ni friularra naiz, hau da Friuletik etorritakoa, nire herria, Il Friul, Italiako ipar ekialdean dago, Austria eta Sloveniaren artean, eta nire ama hizkuntza, lame marilenge, friuleraz esan da, friulera da. Euskara bezala tamalez friulera ere gutxitua da. Euskal Herrira etorri nintzen orain dela 3 urte, orduan nire 2. urtetik hasi nintzen euskaltegian. Euskara ikastea erabaki nuen, euskarak maite mindutan okalako hasieratik, eta argi daukat kanpotik gatozenok ardura handia dugula gure gainean. Hau da, hemengo hizkuntza propioa ikastea, hizkuntza bizi izan dadin biharamunean guri esker ere. Kaixo, Carlos izena dut eta Valentziatik nator. Ni Alakante eta Valentziaren artean dauden mendilerroetan dagoen oso herri txiki batean jaio eta hazi nintzen, eta horregatik beti valentzieraz hitz egiten dut, bai familiakoekin, bai lagunekin. Gero unibertsitatean filologia katalana ikasteari esker, ezagutu nituen zer diren hizkuntz gutxituak, eta batez ere hizkuntz gutxituak errespetatzen eta maitatzen ikasi nituen ere bai. Etorri nintzenean, bazen gauza bat harritu edo harritzen ninduena, ikusten nituen lagunok edo jendeak naiz eta euskara ikasi eta euskara jakin, beti hizketak gaztelaniaz hasten zituztela. Agian besteak euskara ulertzen ez duelakoan, baina noski besteak euskara ulertzen ez duelakoan beti gaztelaniaz hitz egiten badiogu, berarentzat alferrikakoa da euskara, beti gaztelaniaz daukalako. Kaixo, ni Hafsa naiz, Algeriakoa naiz eta Gasteizen bizi naiz. Hace 7 años que vivo aquí en Vitoria. En Algeria mi lengua materna era una mezcla de francés y algerino porque mi madre hablaba mucho francés. Y de familia siempre es todo una mezcla. Toda la infancia era una mezcla árabe, francés y dialecto algerino y francés. Para mí en mi familia es muy importante aprender los idiomas. Lo tengo de mi padre y de mis hermanos mayores que siempre nos abre puertas y aprendemos más para tener una cultura más rica. Y al llegar aquí en Vitoria yo no sabía nada del euskera, no tenía ninguna idea que estudiaban en euskera en las escuelas ni nada. Después que nací mi hija y empecé la escuela cuando tenía 3 años, he entendido que va a estudiar todos sus estudios en euskera. Y de ahí decidí de empezar a aprender el euskera. Lo estoy estudiando poco a poco, es un poco difícil para mí. Valoro mucho el amor del euskera en el País Vasco. Las personas migrantes que vienen aquí
me gustaría que sabrán desde el primer día que llegan a la Euskal Herria que el euskera es muy importante y que empiezan a aprenderlo para vivir bien y mejor.